Azken urteotan, elikagai nutritiboen eskariak gora egin du, batez ere proteinetan aberatsetakoak. Hazkunde horrek jasangarritasun eta lehiakortasun erronkak planteatzen ditu, mantenugaiak lortzeko iturri tradizionalen mende baitago. Intsektuak, hala nola Tenebrio molitor arraren larbak, alternatiba jasangarri gisa aurkezten dira, FAOk eta Europako batzordeak babestuta. Insect Label Biotech startupa giza elikadurarako eta elikadura funtzionalerako ingurumen inpaktu txikiko osagaien ekoizpenagatik nabarmentzen da. Neiker zentro teknologikoaren laguntzarekin, intsektuen ekoizpena maximizatzeko pentsuen formulazioari dagokionez. BioInsect proiektuaren barruan egindana da sortu baliokate berri bat, baliokate zirkularra, insektoen inguruan. Orduen horretarako egindana da Insect Label enpresak ekoizten dituen insektuei emoten dien dieta aldatu eginda. Eta dieta horretan aldatu da garia, okinek garatzen duen edo sortzen duen subproduktuak erabiliz. Aldi berean, garaiak ekoizten dituen letzuetan ere subproduktuak garatzen dira, eta subproduktu horiek erabili dira baita ere Insect Labelen insektuak ekoiztu ahal izateko. Prozesu horretan sortzen dira hondakin batzuk, eta hondakin horiekin Arantza Biok egin duena da biofertilizante berri bat ekoiztu. Biofertilizante berri hori berriro erabili da garaiak ekoizten dituen letzuak ongarriztatzeko. Orduan, kontuan hartu behar duguna da baliokate berri bat dela, proteina iturri berri bat dela, insektuen proteina iturri oso ona da, ez gaude ohituta, baina kontuan hartu behar dugu alternatiba ona bat dela, eta horretaz aparte baliokate guzti zirkularra da, eta hori da proiektu honek daukan balioa. Sortu zenetik, Insect Label Biotechek nekazaritzako elikagaien sektorean proteina jasangarri eta osasungarri bat sortzearen alde egin du, eta Neikeren babesa izan du hainbat alderditan. Insect Label Biotech eta Neiker 2020an hasi ginen elkarlanean, proteina jasangarri eta osasungarri bat merkaturatzeko, eta honekin gizakion elikadura katea nolabait birdiseinatzeko. Bide berri honetan gehien baloratu izan duguna da, Neikerrek eduki duen gaitasuna gure realitatera moldatzeko. Nolabait startup txikia izate horrek, beste egoera batzuetan asko mugatzen gaitu, baina Neikerrekin ez da kasu hori izan. Eta uste dut interesgarriena izan dela, beraientzat ere berria izan dela intsektuen mundu hau, eta hor nolabait lortu dugu bien arteko elkarlan hori eta elkarrekin ikaste hori aurrera eraman ahal izatea. Insect Label Biotechek erakusten duen bezala, berrikuntza ez da tamaina kontua, jarrera kontua baizik. Eta jarrera hori enpresa txikiek zein handiek izan dezakete aurrera egiteko eta lehiakorragoak eta jasangarriagoak izateko.